zahar batek ezin hartu zituen zaguak. Oinak astunak zeuzkalako eta asmatu zuen sartzea irina zegoen arrasto batean eta irten zuen zuriz jantzirik jarri zen toki ilunean, bestela ezin da asmo gaiztoz zaguak harrapatzeko. Heldu zen toki hartara zagu gaitz gabeko bat eta begitandurik gauza zuria ikusita, janariren bat zela. Ero zen bere etsaiaren atzaparretan, hala heldu ziren beste zagutxo bi, eta gertatu zitzaien beste hainbeste, heldu zen erratoi zahar asko, jakin eta beti zebilena ondo bazter eta gauzei begiratzen, erori ez zedin lakioren batean. Zuritasuna ikusita ez zen erorik hiru zagutxoak bezala gehiegi urreratu. Igarri zion nirik hutsa ez zela, bazebilela gauza biziren bat hilaren itxurapean, diotsa. Zagu harrapatzaile, arnaza ito nahi duzuna eta soineko zuriz eta estalirik zeudena, asmo horiek on eta egokiak dira zagu gazte eta gutxi jakinak harrapatzeko ustekabean, ez ordea ni bezalako zadadu zahar zure eta zu bezalakoen asmo ondo ikasirik dauzkanak atzaparretara eramateko askotakoak eginda bazaituzte zure urte askoak, bai ni ere jakiteko non zer dagoen. Ipuin honek dio indarrik ez duten askoak bere burua gordetzeko badituztela zuhurtasun eta argia desegiteko etsaien sendotasun eta asmoak. Belar artean dago sugea, ez bada izan arduragabea.